Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesu Kristo gure Jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki. Eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aitza zeruetan jangoikoari, eta bakea lurrean haren gogoko gizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, ereinkatuazu, gorespen zuri, auspe zakur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko berrege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bitots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldea jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoituz. Berri ezazu jauna zure elizan, Agustin, Gotzai eta Eliz irakasle santuari oparo eman zenion espiritua. Espiritu horrek berak beterik, zutaz bakarrik izan gaitezen egarri. Zu baizera egiazko jakinduriaren iturri, eta egizu, zu bakarrik bila zaitzagula. Zu baizera goiko maitasunaren egile. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostoluaren epistolatik. Zenide maiteok, maita dezagun elkar, maitasuna jangoikoagandik bai dator, eta maite duen guztia jangoikoagandik jaioa da, eta ezagutzen du jainkoa. Maite ez duenak ez du ezagutzen jainkoa, jangoikoa maitasuna bai da. Jangoikoak digun maitasuna hontan agertu zen, jangoikoak bere seme bakarra bidali zuela lurrera, gu haren bidez bizi gaitezen. Maitasuna badela hontan agertzen zaigu. Ez guk jainkoa maite izan dugulako, baizik haren gu maite izan gaituelako, eta bere semea gure pekatuen pake opari bidali zuelako. Zenide maiteok, jangoikoak gu hain maite izan bagaitu, guk ere elkar maitatu behar dugu. Jangoikoa ez du inor inoiz ikusi. Elkar maite badugu, jangoikoa gurekin dago, eta haren maitasuna bere betera iritsi da gure artean. Hontan ikusten dugu berarekin gaudela eta bere gurekin. Bere espiritutik emain bait dugu. Guk ikusi dugu eta aitortzen. Aitak bere semea bidali zuela munduaren salbatzaile. Norbaitek aitortzen badu, Jesus jangoikoaren semea dela, jangoikoarekin dago, eta bera jangoikoarekin. Guk ezagutu dugu eta sinistu, jangoikoa digun maitasuna. Jangoikoa maitasuna da. Maitasunean dagoena jainkoarekin dago, eta jainkoa harekin.
jaunak izana. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitxo haren naia. Zoazte pozik haren gana, gora eta gora ari kantan. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitxo haren naia. Jauna zuekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Adi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei, zuek ez utzi inori maitsu izenik zuek ematen, bakarra baita zuen maitsua, eta zuek guztiok elkarren senide zarete, eta zuen artean ez eman inori aita izenik lur gainean, bakarra baita zuen aita, zerukoa, ez eman zeuron buruari zuzendari izenik, bakarra baita zuen zuzendaria, Kristo. Zinetan handiena dena izan bedi zuen sarbitzari. Bere burua goratzen duena beheratua izango da, eta bere burua beheratzen duena goratua. Jaunak esana. Euskal giroan, nik esango duke, beti garrantzi handia izan duela erromeri giroak. Gure kulturan, gure herriak badu halako joera, lehengo gauzak, tradizioak, usadioak mantentzekoa. Eta gauza ederra, gauza handia da hori, eustea lehengoengandik jasotakoari. Pertsona bati, famili bati, herri bati, horrek ematen dio bere nortasuna. Hain zuzen ere, gurean, badegu halako altxor berezi bat, gure hizkuntza dela, euskera, kasu bakarra, oso toki gutxitan horako hizkuntzak mantendu dira, ez dakiz eman milaka eta milaka urte dituenak, pasatu dira beste hizkuntza askozaz ere handigoak, askozaz ere, esan genezake eratuagoak, baino hemen eutsi zaio, eutsi diogu, eta hori gauza handia bezala euki behar dugu eta mantendu behar dugu. Eta gure tradizioa, gure usadioak eta azkeneko mendeetan oso lotuta egondu dira erromeri giro horri. Ernikek, gure mendietan, elizatxoak, auzoetan, herri txikitan, eta horri eustea oso importante izan du da, eta horrek eman dio halako nortasun oso berezia. Eta hortan, nik esango duke, tradizio horien bihotzean beti gure fedea izan du da. Kristau fedea, gure aurrekoengandik hartu izan du deguna. Beti santuren bat, Ama Birjinaren advokazioren bat, azken finean gizakiok ohartzen gera, dena ez dagoela gure eskuetan. Ez dezakegula dena guk gure kabuz bakarra egin. Egia da, lehengo garaietan, lehengo gizarteetan, erresago ulertzen zela hori. Gaur egun ematen du, zientziak, teknologiak, mundu hontako teknikak, hainbeste aurreratu duelako batzutan, pentsatu dezakegu, edo halako tentazioa eduki dezakegu pentsatzea, ez degula ja
beste inoren beharrik. Dena gure eskutan dagoela, dena gure kabuz egin dezakegula. Baina lehen edo beranduago bizitzak eta historiak eta gizarteak gogorazten digu ez dela horrela. Guk beharra daukagula, badegula premia goiko laguntza horrena. Goitik bai gatoz, hori dugu gure jatorria, gure existentzia ez da, esateko modun kasualitate huts bat inongo zentzurik ez duena, baizik eta badu zentzu sakon bat. Jangoiko on batek egin gaitu, maite gaituelako, eta horregatik ere bere premia daukagu. Horregatik ezinbestekoa da giro guztietan, momentu guztietan, bizitzako momentu alainetan, tristeetan, gogorretan, jaiotzean, eriotzean, festa giroan ere, jangoikoak bere tokia eukitzea. Eta horregatik gure erromerien, herri-herrian, bihotzean, muinean, beti egondu da meza, beti egondu da kristau ospakizuna. Eta hoxe da hemen egiten ari gerana. Artikutzago festa eder honetan, aurtengoan giro ederrarekin. Iazkoak sekulego zaparradak bota zizkigun, eta aurtengoan egualdi ederra dugu, baina egualdi ona, egualdi txarra, ohiturai usarion eutsi egin behar zaio berdin. Eta hemen batez ere San Agustin hartzen dugu gogoan. San Agustin, hain zuzen ere, historian egon duden, bintzat kristautasunean egon duden, pentsalari haundienetako bat izan da, haundiena ez baldin bada. Pentsatu behar dugu, oso pertsona sakona, oso pertsona argia, pentsalari izugarria izan duzela San Agustin, filosofia eta bai teologia aldetik. Bera jaio zen Afrikako iparraldean. Gaur egun bere herria, bere jaio zen herria, Argelia da, Argelian dago, Tunezetik oso gertu. Eta hortxe eman zuen bere biziaren parte handi bat, Argelia eta Tunez tartean. Haiek, esan genezake izaera ziren bere-bereak, baina garai hartan pentsatu behar dugu, Erromako ari gera, 4. eta 5. mendeaz ari gera. Eta Afrikako iparraldean dena zen Erromako imperiokoa. Eta haiek ere latinez, bere obra guztia, bere pentsamendu guztiak latinez burutu zituen, gainera oso latin komplikatua dauke Agustinek, oso pertsona jakintxua zelago eta izugarrizko zaitasunak izaten dira entendituan izateko. Beste latina estudiatzen delarik, zailenetako bat San Agustin dugu entenditzeko. Baina berak bazuen ama oso kristaua. Atzokoan bere eguna ospatu ditu, Santa Monika. Eta aki ordea paganoa zen, etzen kristaua. Eta ez zion utzi emazteari txikitan bataiatzen San Agustin. Beraz, San Agustin, naiz eta amaren gandik kristautasunaren berri izan, amak askotan esaten zion, eta ikaragarri errezatzen zuen bere semearen alde, baina bere eziketa etzan kristaua izan du, etzen kristaua izan du txikitan. Are gehiago, denborarekin, Agustinek, esan genezake, gero eta urrutiago jo zuen. Eta sekta batean sartu zen, garai hartako sekta batean, manikeismoan, oso kristautasunaren kontrakoa gainera sekta hura, manikeoa. Amak malko dezente isuri zituen, jangoikoari arregu pilu ikaragarria egin zazkion, eta horrek bere fruitu eman zuen Agustinengan. Afrikako iparraldetik, lehen esan dut Erromako probintzi bat zela, Numidia, eta handik joan zen Erromara. Hura zen, kasi munduko kapitala, bintzat Mediterraneo inguruko herri guztietako kapitala Erroma zen. Eta ara joan zen, eta Erromatik Milanera. Gaur egun ere Italien horiek dira bi hiririk handienak, Erroma eta Milan. Eta Milanen ezagutu zuenango obispoa San Ambrosio, oso pertsona baita ere jantzia, oso jakintxua, eta nonbait oso predikari ona zena. Eta San Agustinek behin aikuzun Ambrosio hizketan. Eta txuntituta gelditu zen gauzek nola aipatzen zituen, nola hitz egiten zituen, ze nolako erretorika zuen. Eta naiz eta
edukiarekin bera konforme egon ez izan, joaten zen entzuteagatik, entzute hutsagatik, pozik egoten behizen, guztua ikearri egoten behizen, salamborosori entzuten. Eta alde batetik, amaren arreguak, amaren otoitzak, amaren malkoak, eta bestetik Ambrosioren argudio eta bere azalpenak beraren gan izugarrizko eragina izan zuten eta pixkeka bere bihotza jangoikoak aldatu zuen. Azkenik, bataio eskatu eta kristau bideakatu zen. Antzegola, Italien zegoela, Erromatik gertu, Ostiako portun, bere ama hil zen. Eta orduan idatzi zuen, bere obra, nik esango duke, hola kutxunena, bere konfesioak hori euskeratu zuen eta aitorkizunak jarri zuen euskeraz, jarri zion izenburua konfesioak, San Agustinen konfesioak. Eta gero itzuli zen Afrika iparraldera. Aurrena egin zuen Agustinek bere konbertsioa, bere bihotz berritzea nolabait ere modu erabatekoan egin nahi izan zuen. Eta bere ondasunak saldu eta behartsuen eman zizkien eta monje bezala joan zen hango basamortun egotera. Gero pixkeka bere kapazitateagatik eta eskatu zizkioten bestelako eginkizunak eta azkenerako obispo izatera aiatu zen. Bere, esan genezake, obra literarioa izugarria da, zenbat liburu, zenbat gauz idatzi zituen, gaur egun ere oraindik segitzen dira, bizi monakalerako ere erregela bat idatzi zuen, gaur egun segitzen dela, toki askotan San Agustinen erregela, eta bere eragina oso handia izan zen. Garai hartako zenbait erejiei, zenbait doktrinaren esan genezake suzedanioen aurre egin zien Agustinek. Batez ere bati, eta honekin bukatuko dut, pelagianismoari. Eta da, beak erakusten diguna San Agustin da, jainkoaren graziak duen garrantzia. Gizakiak ahulagera. Eta jangoikoaren grazia horren premia daude. Jangoikoak sakramentuen bidez, orazioaren bidez ematen digun grazia hori. Eta hori batez ere azalduz haitu zen San Agustin. Esanez, bere esperientzia pertsonalaren gatik. Bere esaten zuen, ni pekatari haundie naiz, ni haule, nik nire gora berak izan ditut, baino jangoikoari esker nago hemen. Eta bere graziari esker bakarra, bere grazia emango ez balit, berriz ere lehengora itzuliko nintzateke. Eskatzen diogu bada gaurkoan Agustini bere esan genezake hausnak eta reflexio sakon hortatik ere pixka bat eman dezaigula. Berak asko pentsatu zuen eta azkenean jangoiko arkitu zuen. Eta arkitu zuen bere baitan, hori esaten du Agustinek. Kanpoan bilatzen ari nintzen eta zu nerekin nere baitan zinauden. Eskatzen diogu bada Agustini, guri ere eman dezaigula. Alde batetik, berak izan duzuen jangoikoarekiko ezaguera eta maitasun hori. Eta bestetik ere, jangoikoak eskatzen digun bezala, elkar maita dezagula, lagunurkoa maita dezagula beti. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki pakearen alde. Mundua zehar, horren beste gerra, horren beste gatazka, horren beste gorroto, horren beste sarraski ikusten ari garen honetan, eskatuko dugu jangoiko honari pakea iritsi dadila. Egian, justizian eta maitasunean oinarritzen den pakea nagusitu dadila. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gaurkoan artikutzako erromeriotan parte hartzen ari zeraten guztion alde. Egun ederra izan dadila, elkartasun, maitasun, adiskidetasun, alaitasun eguna izan dadila guztiontzako. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoak ere
gaurko mezetan bereziki gogoan hartuko ditugu Daniel Narbarte eta Romana Fagoaga, aita borroko familien partetik, Jose Miguel Zugarramurdi, bere kuadrilakoen partetik, eta Elizalde Fagoaga familiko indako guztiak jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maite Maria, zure errukiaren sakramentua gerta dakigula, batasun ezaugarri eta maitasun okarri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Santu jangoikoa guztigun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Agusti, santuaren jaiegunean, poza ematen diozu zure elizari, indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren hitzaz, baita laguntza ere haren otoitzaz. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten ditugu goratzale hau. Kanta ezagun angeluekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaunonena, zerutan lurrak goresten duten, eta santotasun guztiaren iturri. Santu izkizua da hogitako hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena.
afalondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaniza datan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure semearen erirotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu deituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco Gurita Santorekin, Florentzio gure gozteanarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, Kristiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Jose Miguel Zugarramurdi, Daniel Narvarte eta Romana Fagoaga, eta Elizalde Fagoaga familiako difuntuak, eta hildako guztiak ere. Har izazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren, gu guztio betiko bizitzea iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Dolgatxorekin, Apostolus bere senar Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, Agustin Santuarekin, eta Gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure izenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, Jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, markatzen diegun ezkero. Ez da zautzuten baina atera gaitzazu gaitzegi. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela.
jauna, zure esana da apostoluei pakea uzten dizue bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogo bat bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jesus maitea zan, egin dezagun otoituz. Zure semearen mailan parte hartzeak santu egin deitzala jauna. Kristoren gorputzeko atal izanik, sakramentu zartu dugun ura bera egin daitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Erromeri egun ederra auki dezazuela guztiok, ongi pasatu gaurko egun hau, eta oain bedinkazio ondorean, baita ere usadioi jarraitzeko Horriako ama kantatuko dugu beti, artikutzak eta goizutak alako lotura berezi eduki izan du Horreagako santutegiarekin. Eta hoxe kantatuko dugu bukatzeko ama berkinari, baina Horriako bere advokazioan. Jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.